Lauburuk Zierbena izan zuen aurkari larunbatean Belabietan jokatutako partiduan. Azken emaitza 1-2 izan zen. 3 puntuak Bizkaia aldera joan dira. Naiz eta etxeko taldeak partidu ona egin zuen. Taldeak ongi hasi zuen partidua, aukerak sortuz. 5 baja izan arren hori ez zen kantxan antzeman. Joseba Atezainak ere meritu handiko geldiketak egin zituen. Minutuak aurrera joan ala ordea, Zierbena aukerak sortzen hasi zen. Honela, lehen zatiaren erdialdera, 12. minutuan, Iker Diezek sartu zuen utxeta batekoa Zierbenarentzat. Kolpe gogorra hartu zuen gol honekin etxeko taldeak. Utxeta 20. minutuan etorre zen. Zierbenakoek maisuki amaitutako kontraeraso baten ondoren. Atsedenaldiaren aurretik, Lauburuk aukera batzuk izan zituen golen bat sartzeko, baina ez zuen asmatu. Atsedenaldiaren bueltan, Laburu egiten ari zen lanak eman zuen bere fruitua. Beñatek egin zuen 1-2 bigarren zatiko 2. minutuan. Laburuk berdinketa lortzeko aukerak izan zituen, baina ez zuen Zierbenaren defentsa zorrotzean zulorik aurkitzen. Azken minutuetan Atezain jokalariarekin ere saiatu zen etxeko taldea. Azken segundora arte borroka egin zuen arren, ez zuen punturik lortu larunbateko partiduan. Dagoeneko ligako 18 jardunaldi jokatu direnean, Lauburu sailkapeneko 11. da, 21 punturekin. Sailkapenaren erdialdean talde asko daude puntu gutxiko diferentziarekin. Hurrengo partiduetan puntuak lortzea garrantzitsua izango da taldearentzat. Liga amaieran behar baino estosun gehiago izan ez dezan behintzat.